Iñaki. Esan. Albistea. Esan. Benetakoa. A ber. Ez berezi garrantzitsua ere. Nik horrelakoak irakurtzen baititut, baina antza, hortzetako pasta, orea, ekoizteko prozesua da nahiko kutsakorra. Diotenez, plastiko asko behar da, fluorra ezak zer. Ari dira ikertzen, eta zientzialari askok proposatu duten alternatiba omen da, etorkizuneko hortzetako pasta ekoiztea, horretarako gizakion ilea erabilita. Benetako albistea da, gaur egun fluorra erabiltzen den moduan, etorkizuneko hortzetako pasta egingo omen da gure ilea erabilita. Zure bizarra ona, krisk. Ez hortzetako eskuilea, pasta egiteko, Ez dakitena horreinik ere nongo ilea erabiliko den. Europa iparraldekoa, akaso? Gero hortza garrituta. Dena, dela, zela gure lehiakideak pasa garura. Benetan, Benetan. Asier eta Gaitz, Niko eta Leire, Naroa eta Iker. Alaxe dator etorkizuna. Bai. Bueno, jasangarria gomen da. Zakit zeiru ditu, Ikote? Zezango xe. Ja, hilea gotazen hasi gara. Asier eta Gaitz. Bosgarren ez gurean, txalo bero bat. Ondo dago, eta veteranoak hemen. Nabarmen. Bide horretan, 850 euro eskuratu ditugu. Ondo. Aste euro pasa bat? Bai, Horrela... euro kompletu. Ekaitz, motorzalea zu. GP motoak eta maite dituzu. Bai. Asierrak zer dio? Ni fu, ni fa. Ja. Bueno, zu, uretako motorrata. Uretako motora bai. Baina hor lasterketarik eta ez da... Nik ez haututenik ez. Bai, egongo, ja. Bai, hortan ere bai, Neri gustatzen ni biltzi hasik. Bosgarren saioa gurean, lanak oso fina egiten. Gaur bestein beste bikote. Pero... Animota sortea. Niko eta Leire ikaskideak gogoratuko dugu. Laugarren saioa zuentzat, ondo? Bai, oso pozik. Eta lehenengo finalari esker, eturrezko galderari esker, 1.000 euro irabazita. Oso ondo daude, bai, Bai. Niko, barkatu diozu ja zure buruari aurreko zokatiran paso esan izana eta... Bai. Txiko, eure burua zigortzen. Bai, ja pakeno, nere buruak. Ondo, leku hartzen, Leire hau zer da, gero eta beto, suposatzen dut. Bai, gero ez dara saiago eta... Hori da, bestea, Leire, zuk barkatu diozu Nik hori? Berak paso esan... Bale, ondo lasai bikotea, bale? Klasien zemat, zari ezuek? Bioteknologiakoekin batera 40 inguru. Oso ondo. Fankluba, dinot, klasean ja eratute egongo da. Niko eta Leire animatzeko, seguru? Bai. Uste duzuean lekuko amateko aukerarik ere izango dela? Batema lehen opa egon da, baita ere klasekoa. Zer den egiazki? Uipa. Zema jende etortzen den gurera. Zema jende jantzi, Ondo. Bueno, Niko Leire, gauz zer egingo dugun? Intentzia zein da? Ber finalera iztenean. Ondo. Diru pixka gehiago. Abeste 1.000 euro? Bai, Aldala zaku, baina... Baita ere, eskatzen hasita. Aldala zaku hemen proiektu asko daude eta bidaiatzeko eta Erasmus eta egiteko, zuek ongi etorri. Eta gurean estreinakoz, Naroa eta Iker, Gabon, ongi etorri. Gabon. Zer moduz? Ondo. Bai. Gogotxu. Fresko. Oida. Nondik gatoz? Egiatik. Egiatik, ez Donostiatik. Egiatik. Baizik, ondo. Betidaniko lagunak... Txikitatik. Oin kuadrillako, kasike. Kuadrillako lagunak. Nork ekarri du nor? Etiko galdera da, baina... Lehen egon esaten ez genekin. Ez. Kuadrillako beste pare bat etorri gertzian, eta ez zuten fundamentuek, eta guk indegu pixka fundamentu etortzeko, eta... Alegia, zuek zarete kuadrillan, miluz ez gain, gainontzeko planetan ere fundamentua jartze dutenak. Logistikan eta... Asko egite dute proposatu, egin behar dugu azte pasat, ja. Baina, erreserbak eta ez da zuen kasuan. Ez gerago. Egin duzuen fundamentua miluz ere etortzeko. Eta gu pozik. Naroa, zertan ari gara gainontzean? Oain TFG-akin, baina aldi beren be proiektu bat aurrera ematen saiatzen karreratik aterata. Ia, karrera, zein da, edo? Lehin, kintzaietzan ingurun, karrera berexi bat. Ondo, eta grado maierako lana hor egiten, eta horrez gain? Proiektuak ite ditugu karreran zehar, eta ordu nahin karrerako ikasle ikide batekin, kooperatiba eratu eta aurrea. Bueno, hor etorkizunerako inbertsio modura, hortzetako pasta berri hau, hilearena. Apuntauko dugu. Apunta, hemetxe apuntatuko, baterea jola ez zidan gauzten horri honetan, bai, ez da, noski. Iker zu berriz? Ni aurrezkuntza bukatzen. Karrera, alegia. Bai, unibertsiadan. Bale, etereo. Bera jator erantzuten eta laugarren urtea beraz? Bai, ja bukatuet. Ondo. Benegat, TFG-en defentsa iraien, eta horrekin. Kontuz, zeniri, gradu amaierako lanaren defentsa, toko duzaidan oso gogorra. Besteak beste, epaimaikide, Katixa Agirre. Hau izan du berarekin. Eman zen, egurra,
Beraz, Esan diate lasai, neko lasai juteko. niri ere hori esan zidaten. Eta gero berriketa, dena dela. Miluzera etorrita, zakoa irabaziko bagenu, demagun? Ze amets, ze helburu. Zaka, Kuadria izoze bai, afain bat Ondo? ezin barko deo. elkartean afain bat pauta. Eta gero, Gainera, hori antola dezatela beraiek. También. Zuek dirua Eta guk jarri, ordaindu. eta beraiek antolaketa. Bueno, ikusiko dugu. Animo bikote, Mila esker. azarte hon, Ba, kuadrilak anima dezala, hemen badago zer banatuta. Bilurreko zartuan, hogeita Bo. lau mila, bosteun da berrogeita mar euro. Oso ondo! Eta betiko hortzetako pastarekin hortzak ondo garbituta diztiratxu. Irribarretxu. Arantzako barnete igo lagunak. Euskara ahoan dutela. Hau bakizue. Garbi. Ondo. Banaroa eta Iker, zeuek hasiko zareten enkartak banatzen, zeuentzat, zer nahi zuie potokumeak triboren berbak edo ikusi makusi? Guk potokumeak. Ondo. Asierretek aitz, Triboren berbak. bale. Eta ikusi makusi, niko taleiren entzat, bale? Bai. Ba, oso ondo. Asierrek aitz, triboren berbak. Aditu egingo zarete, azkenien? Bai. Ondo? Momentu ondo junda. Momentu zederto moldatzen zarete. Untza taldaren abestietatik hartutako berbak gaur taulan. Denpora. Erabatekoa, benetakoa. Apreta. Erabatekoa, benetakoa. Petoa. Itxas bazterreko amildegia. Labarra. Ondamendia, zuntxipena. Triskantza. Atxekadearen asperena. Intziria. Espartina. Mutxurdina. Erabatekoa, benetakoa. Petoa. Itxas bazterreko amildegia. Labarra. Ondamendia, zuntxipena. Triskantza. Atxekadearen asperena. Intzira. Espartina. Patua. Erabatekoa, benetakoa. Hostia, petoa. Itxas bazterreko amildegia. Labarra. Ondamendia, zuntxipena. Triskantza. Atxekadearen asperena. Intziria. Espartina. Apreta. Neskazarra. Mutxurdi. Utxurdina zen. Oh! Kantuan eta espartinak urratuta zapatarik ez horrekin. Horratu naiz ni. Bai. Ondo bikote. Oso Berri ondo. bat kontu, ikain. Niko eta leire. Zetorri gara, diru gozet. Bueno, Zehaz bai. Ba, Bai. agertuko da diru pixka bat hemen, ikusi. 200 euro, 100 euro, 2 euro, 20 zentimo, 5 euro, 50 euro, 2 zentimo eta 10 zentimo. Denbora niko, 50 euro, Lau. 2 euro, leire, Iru, 2 zentimo, zazpi, 10 zentimo, zortzi, 200 euro, bi, 5 euro, Bost. 20 zentimo, Lau. 100 euro, Bat. 50 euro, iru, 2 euro, Iru. 2 zentimo, Zazpi. 10 zentimo, Zortzi. 200 euro, Bat. 5 euro, Sei. 20 zentimo, iru, 100 euro, Bi. 50 euro, Zortzi. 2 euro, lau, 2 zentimo, alerik ez, azkenean. Nastu gara. Ba, puntu barik, geratuko gara. Bertxue, Naroa Iker. Etxeko lanak egin zale zuek? Ez. Ez, askorik. Egin araziko dituzu, Iker? Aurrezkuntza ikasita ero? Ere, garbiketak eta, Ah, ez, bale, etxeko ikastolakoak eta ez. zereginek, Ja, ez, bai. garbiketa lanak. Txirritatxo, esate baterako, zeure moduen bakarrik bizi da. Bale? Ez dakizurelako etxe Bueno, polit nire baten. moduan ere ez, Ez dakizurelako etxe polit baten. Ah, ni bisitak ere izate ditut. Bueno, bai, etxe garbitzen zelan. Ondo, ari naiz fintzen. Bai, bai, bai. Naroa Iker. Ia, bera? Ia lagungarria. Oinak, hitzak, bertxue. Hauxe, Naroa zita. Igandero bezala, Komuna. etxea txukun, Mantentzea. logela sukaldeta, Komuna. obelurretik, Astea.
Produktu asko izan oi, Dute. usain, Detonatzailea. agian pentsatu beharko Nuke. dagoena. Mantentzea. No? Bueno, zuzer. Foto bat ere bai. Ikustagun ba? Bueno, bost, zuzen erantzun da. Ja, zuzenak hortxe. Bai, berrita gar puntu. Baina dio txirritatxok, igandero bezala, igandetan etxea garbitzen. Zapatuetan, domekatan. Astean zehar nik nahiago, Nik egunero, bai, Bai, zapatuetan hola nagusi Bueno. edo. Bueno, Begira, ikusi bi mutrikuar imintzetarako estrategia prestatzen. Estrategia denak asmalazen, noski? Espero. Hartu leku horretarako, xerekaitz, Niko eta Leire bestaldean. Estrategia ondo finkatuta, ikustagun. Demora! Asier hasita. Pizza. Moztu, Tarta. zatia. Gazta. Lurretik hartu. Zuritu, patatak. Bai, ondo, eta? Patata perjitu, tortilla. patata tortilla. Patata tortilla, Egin. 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 Ondo ekai. Opera. Eta, bera da? Opera kantaria. Bai. ondo. Ondo, Txoria. Bai. Kakagin. Kaioak. Zirina eroi zaio bati burui. Kaioak Bai, alegia. kakagin. Kaga egin dio pertsona bati. Nork? Kaioak. Txoria. Txori da, ondo. Bai, bai. Ondo, Plico. ondo. Hortzetako, pastorako Ez, txarra mesedez. izango da. Ba. Bai, garbitu, kotxera erori, da garbitu eta zulu eta dana. Ah, ba, ja. Zer daukan Korrosioa horrek, zer den, zer daukan horrek? Bai, kontuz. Oso ondo, 60 puntu, hau pasuet. Itxastoriarena. Beti ere. Itxastoriaren erortzen bat, hori da Zorte ona, ematen du? beharko. Ia, ba. Bai. Datorrela, zerutik zerbait. Niko eta Leire hartu lekua. Narratek ero bestaldean. Egia, gutza, beldurri gabe. Temora. Telefonoz Telefonoz deitu, deitu. markatu. Hitz egiten Itzekin, telefonoz. elkarrizketa bat mantendu. Zer da? Deia, Ez. kabina. Videollamada. Kabina Egin Leire, ondo? telefonoz, ez Moztu, telefono moztu. deitzen dezu eta ez dizu hartzen. Eta? Eta? Kolga bitezu. Ez? Ez dizu hartzen. Bigarna. Sukaldaria. Bai. Sukaldean, gorroa, sukaldeko gorroa. Sukaldari txapela. Nor? Txefa. Nor? Sukaldari burua. Bat, Argina, no. bat, Bai. Argina, no. Ondo. Ah. Zertan? Sukaldatzen. Telebistak Gatza gatz botatzen. botatzen. Ze Pimienta, botatzen? pimienta Ez. betza, gatza. Perejila. Bai. Hori bai. Beka, hirugarrena. Txistuin, polizia, gelditu. Trafikoko agentea. Naranjito. Esaten nundik egaman kotxia. Guiatu. Karreteran. Karretera moztu, desbideraketa. Zer da? Trafikoko agentia. Ez. Da? Udaltzengoa. Bai. Vale. Gidaria. Udaltzango gidariari zuzentzen. Bai, oso ondo. Bale, hartu leku. Erantzun gailua zen. Erantzun gailu automatikoa. Telefonako erantzun gailua. Ja, lekutan geratu dana. Gero olimpiadetara joan gara, naranjito eta ezakit zer. Ai, guztakit. Ebetzen olimpiadetan hori, non zen? Sevilla. Futbol, txapelketa. Ah, hori. Bai. Dena dela. Eta? Ulertu da. Zer? Benka, ez. Beka, perejila. Eta? Apa. Biaz notuta? Berrogei putu. Apa. Ez da Arginano, da Alkain Arginano Alkain imitatzen. Arginanoren Noski, bigarren imitatzen. eskuko imitazioa. Imintzio egiteko Hirugarren prest? leku, Hori, kasuan. Hartu lekua ba. Mutrikoarrak bestaldean. Eta guazen. Hirugaren bila, Demora. Zer da? Gisa, Bai, argia. Zehazki da. Bombilla, Bai, eta? bombilla Bombilla funditu. funditu. bai. Bai, ondo. Kotxia, taxia, Ondo. kotxiei katua jarri. Ez, kusi. Zertan ari da? Kotxien karri barruan gun. Ez. Mantenimentu. ITV. Bai. Ondo. Korrikalaritza. Mendi lasterketak egin. Mendi korrikalaria. Menditxangoa... Zer dira? Piknika. Mendixan piknika jaten. Eta dira? Mendixan bokadioa jaten. Eta dira? Bi mendizale Bai, oso. bokadioa jaten. Ondo, bilagun, ondo! Bilagun mendizale.
Ze bokadillo dona mendirako? Ba, nik esango nuke benetan, han goian jaten den edozer, Edo zer, benetan? laranja bat ere han jan, Bai. onena. Ze bokadillo mendireko ona? Tortilla. Jamon jor txorizuekin. Jamuño zoizorekin, epa, Atuna, eos. No, Danak, edo zer? Eurra. Dana, eta puntu epe, edo Baita zer? ere. Dana tien artien, Jara. 60 puntu! Aker bokaitz, eroglifiko batzuk, ataioka, zeuekin hasiko gara. Bai, prest? Bai. Lehenengoa, denfora. Animatu eta... Arrapidetu. Arpidetu. Irakurtzen hasi, arpidetu. Arpidetu, oso ondo. Neurri hartuta era bate, eroglifikoe. Erraz. Erlaxatu ba, hori. Ia, ez esan errez, erogli entzuten da Bai. baita. Bigarrena, denfora. Ez ditut inoiz zorrosten, Aba, Aginak. bale? Non? seinaba, lea, Lan... Bai? Lan... Irakurri. lan, aba, ean, Labaina. labanean, Labaina. labanak, Bai. Bai. Ondo. Lanak. Tasilabaka banatuta daukagu eta tartean aba. Labanak. Labanak. Oso ondo. Lanak, bigarren honekin. Bai. Ondo bikote, 1 puntu muntrikura. Niko taleire. Pare bat eroglifiko zuentzat be. Eta lehenengo hause. Denpora. Uda sasoian betetzen dira. Euskaraldiak. Ez? Zer dira zehazki? Hau bizi eta belarri Ez. pres. Zehazki? Hau biziak. Ez? Pegatinak, Ez, pegatina ez. kitxasoak, Ez? txasgarriak, Ez. Txapak. Txapak, Katxapak. bestera batera? txapak, Zagit. kakipak. Txapak dira euskaraldiko txapak, baina pinak behar genituen, kan pinak. Kan daudelako txapa horiek pinak. Bigarrena, Pinak. animo. Bigarrena, hause denpora. Bazkaltzen izan naiz. Nor da? Aloñan, Al? alankan, Ez? Oina bai, baina segi? Oina- Bazkaltzen ari naiz? Izan naiz? Aloñetan. Ez. Osatu? Norekin? aloñarekin. Venga! Bueno. Al oina, atera dugu, oinarekin dago. Al oinarekin. Ondo, Al Pacino. Bai, atera dugu ondo esan daitezki. Berroita Atera puntu. dugu. Ez dutal, ikain. Atera dugu. Nano eta Iker, eroglifikoak esmatzeko prest. Bai. Oso ondo. Ia, lehenengoa, hause. Arazoaren aurrean egoera, hasi irakurtzen. Bai. Izena, horrena. Ebaluatu. Ebaluatu. Bale. Ah? Oianeko liburuko balu, orduen, balu-atu. Ebaluatu, oso ondo. Ondo. Lehenbiziko azalena. Ia bigarrena, denfara. Zure amarekin topo egin dut, Etxera bidean. Etxera bidean. bikain, bikain. Ebat ikusten dugu, txera doa eta bidean doa. Etxera bidean. Markagailura bidean, 1 puntu, egiara ondo, Ondo. Ondo. Ondo ari gara, jarrai ezagun horrela. Aixerrek aitz. A ber, ba. Aurrekoan komoinekin eta oso fin. horreko bai. Bai. Ja gaur, biluzeko eskua, lehenbizikoa. Askotan, izpilura begiratu behar. Gehiagitan ere. Zein jaki mota da, fior di latte italiarra, barazkia, arraina, gazta, zopa. Latte gazte. Bai? Gazta. Boa, ederra. Bokala? A, Eta entzun? Tisredin badiako kaian eseritzen Nola? Rodiei kantatzeko Zeitz, estali dugu Ruper Ordorikaren berandu dabiltza bestian. Aireplano, helikoptero, automobil, belaontzi. belaontzi. Bikote? Esan zu. Aeroplano, Aide plano erodiei kantatzeko Ondo. Bokala? ez, Oso Horra, ondo. ba.
Asera da gaitz. Ze aktore gaztetu digu adimentxu. Jose Ramos Oroiz, Karra Elejalde, Ramon Agirre edo Candido Uranga. Karra elejalde. Baizta? Eko celebre baina, bai. El bola. Ba, egia. Bokala? I. Askotan ispilura begiratu behar. Aurrera? Bai. Bai, Edo? aurrera. Aurre. Ba, entzun? Ze talderen abestia da, entzun berri dugun Automata. Lukiek, Armozu, SSS edo Belako. Belako. Lukiek, Josu Simun bertan. Ondo? Bokala? Eta, Askatuko dugu, saiauko geha. saiatu. Besteen akatzen txako betaurrekorik behar ez. Betaurreko eta guzti. Nikok. Ondo! Asmatu! Komo oinakuntzat? Komo bikote? Baniko leire ez zegoenetik abiatuta bigarren eskuatan dela dio. Errezeta guztien erregina. Hauetako zein hiri ez du zeharkatzen da Nubio ibaiak. Viena, Belgrad, Budapest, Berlin. Berlin. Oso ondo. Abokala? A. Ze talderen abestia bihurtu digu udako abesti, adimentsuk. Da Sevillan, giraldia, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, guardia zibila. Xa? Guardia Zibila? Ze izan dori? Gozategi. Hau ya ba, hau Hau bai, hau bai. Hau askozo bien. Hau askozo bien. Zapatari, zapatilla. Guardia Zibila. Bokala zendu da. Bokala? E. Ba, aurrera, hirugarren errondan. Jakin nahi duguna da, zein da argazkiko zintxanen lagun honen izena? Kasae, Kasao, Kasama, Ketama. Kazama. Bokala? I. Askatzen saiatu da aurrera? Niko leire. Aurrera. Aurrera. Venga, kantu bat. Zein da entzun dugun taldeko abeslariaren izena? Kurt Cobain, Julian Casablancas, Chris Martin, Brandon Flowers. Kurt Cobain. Hile beti uste nuen zela Kurt Cobain. Zakit, ba, urko belarraira etorrita edo zakit. Ja. Kurt Cobain. Ja. Bokala? O. Askatuko dugu ja. Nik bebai Bertino Osborne. Ah, begira. Beste izarro bat, ez da? Askatu bikote. Plater honenak tipula txikitzen hasten dira. Hau pasuek! Bigarren komodina! Nago eta Iker! Bueno, ikusi dugu. Zer den egin beharreko, ez da? Bai. Bai. Animoa! Sobran. Hirugarren eskua. Gaur gauerako ez daukat planik. 3 puntu. Oal barnetegira joan. Oskalo. Nork zuzendu zuen Txoriak filma? Hitchcockek, Terence Fisherrek, Billy Wilderrek edo John Hustonek. Bai? John Huston. Hitchcock. Bai, Tippi Hedren, ze ona. Bokala? A. Eta aurrera entzun. Ez dira errodan, hau ez. Zabakan, kantuan. Zenbat aditzen entzun dugu, kantu zitza?
Nola? Bost. Iker. Ondo, Iker. Bokala? E. Aurrera ingo dugu, ezta? Bai. Zein koloretako jantzia erabiltzen du Kill Bill filmetako protagonistak. Berdea, gorria, horia, urdina, Horia? noski. Ondo. Furman. Bokala? O. Gaur goberako ez daukat planik. Askatzeko aukera, Benetan? Lotara joatea ez da txarra, Tarteka. Bikote? Beste. Segi ba? Nor entzun dugu kantuan, Barcelonako Olimpiar Joketako abestian, Montserrat Caballarekin. Prince, Freddie Mercury, David Bowie edo Paul McCartney. Bai? Mercury. Freddie Asmatu. Mercury. Handik oso bitxire izan. Bai, 81 izan, bai? Bokala? Bueno, un espero. I edo aukeratu. I. Eta? Parranda. Oberena? Aurre ikusten. Ez dena. Parranda oberena aurre ikusten ez dena. Gaur bat, zaterako? Agian. Bueno, koko inazentzat. Lo bikote. Markailuak, adi, zein da zuzenaren aurretik, 240 puntu, komodinikez, Mutrikun, adan Donosti 2 komodin, 240 eta komodina Donostian, egian. Hasi errekaitz, zebek erantzuten hasi, sare barik. Irati filmean agertzen dira, hori dakar, lehenengo panelak. Iraia Elias, Itziar Ituño, Ramon Agirre, Nagore Aramburu, Unax Haiden, Joseba Usabiaga, Aia Kruse, Edurne Azkarate, Eneko Sagardoi, Patxi Bizkert, Carlos Arguiñano. Ramon Agirre. Abadea da, bera? Eneko Sagardoi. Eneko Aritza. Ituño? Eta Mari. Edurne Azkarate. Irati, bera? Carlos Arguiñano. Bai, ager pentso bat badut. Naro Baiker? Joseba Usabiaga. Usi dugu handian, zaterako, iratinez. Hasi errekaitz. Nagore Aramburu. Super Nagore Aramburu, honeka da, bera? Niko Leire, Bita Bi. Patxi Bizkert. Eneko Aritza, pertsonaia zarra denean. Azken zuzena. Komodina. Hasi Rikuanak errekaitz. ere. Aia Kruse. Hau ere handian, bai? Ez da zuzena, Leire orain bai? Bai, komodina. Oso, ondo. Unax Haideni esker, 140 puntu, Niko eta Leireren zat. Bigarren taula, Niko eta Leire zebek hasita, adi, munduan dauden itxaso ezberdinen izenak dira. Amur, Arafura, Labrador, Obi, Salomon, Zuria, Marmara, Ene, Illa, Beltza, Tirreniarra. Beltza. Grupan? Naro Iker? Gubea. Labrador? Anada, nau. Ia. Asian. Zuria. Errusia iparmende baldean, bai? Naro eta Iker, itxaso bat. Tirreniarra. Italia, nau. Marmara. Turkia. Niko Leire. N. Hau Peruko ibai baten izena da. Naro eta Iker bi zuzenak. Eta bi okerrak. Zein?
Arafura. Ozeanian? Asier eta Ekaitz, azken erantzun, zuzena. Bi ez dira, itxaso izenak, bai. Amur. Haure ibaia daba? Komo dina. Iker. Komo dina. Salomon, behar genuen. Naro eta Iker, 150 puntu zuentzat ere. Eta azken taula, Adi. Adore ziztegiaren arabera, tristura hitzaren sinonimoak dira. Goibelaldia, zurbila, tristezia, goibeldura, malenkonia, ilunaldia, goibeltasuna, tristetasuna, istura, mardoa, margula. Naroa, Iker. Bai? No bota da zen. Tristetasuna. Asier Ekaitz. Goibeltasun. Niko Leire. Goibelaldia. Tristezia. Ilunaldea. Do? Goibeldura. Bota. Guga. Gugu. Malenkonia. Asier eta Ekaitz, hiru ez dira zuzenak, bat, bai, eta sailkapena jokoan. Zurbila. Zurbila. Ez daba zuzena? Niko eta Leire. Komo dina. Isturarik ez, 150 puntu. Niko eta Leireren zat. Eta markailuak, 350 puntu mutriko 610 akan Donostian, eta egian 490. Eta hurrengo fasera salto egiteko aukeratxo batzuk izan ditugu. Bateko Salomon eta besteko isturak eta... Asier eta Ekaitz, 5. azkena, baina isturarik ez ezta. Bueno, ez. 5 saio egin ditugu. 850 euro bilatu ere bai. Saio oso on egin dituzue. Lau oso onda bat. Bueno, hau ere polita. Asier, zer diogu? Ondo, gustora. Esperientzia polita izan da? Oso. Bai. Bai. Ekaitzek, egitzekorik? Ez da bate. Oso gustora, 850 euroiekin orain... Txasen goreu. Bai, ez da? Ba, osoi ator guretzat bai, eta zuek azegotik plazer bat izan dela. Asier eta Ekaitz, Mila esker, Rikote. Asier eta Ekaitz, mutrikuarrak maiteak, agurtu ondoren. Niko eta Leire, aurrera, pozik. Oso pozik. Eta iritsi berriek zezango dute ba? Naro, Iker? Helburua beteta. Bai, ez da? Bai. Ba, nahi baduzu orduan utzi finala Niko eta... Ez. Helburuetako bat beteta. Hori da. Bai. Bestea betetzekotan, akaso? Bai. Horretik sokatira, eta erantzuten lehenak, iritsi berriak. Vale. Hartu lekoa beraz, egozen, sokatirara. Demora, zen mendetan sinatu zen Tordesillas-ko ituna. 18. 15, zein jakiri esaten zaio zientifikoki sodio kloruroa. Gatza. Gatzari. Finlandierarekin batera, zein beste hizkuntza da ofiziala Finlandia osoan. Samie. Suediera, zer dira azkar eta laster hitzak elkarren artean? Sinonimoak. Ondo. Ze izen du Suedia eta Finlandiaren arteko golkoak? Ez dakit. Bosnia. Zemagarren hamarkadan kaleratu zen lehen Barbie panpina. 20. 50. Zein da Gipuzkoako herririk txikiena? Orexa. Arama, zenbat denboraldi ditu Goen kale telesailak? 19. 22. Ze herrialdetan jaio zen Beethoven? Austria. Alemanian, zenbat da 8 berbi? 74. Ondo. Ze izen du Elton John eta Dua Lipak 2021 batean ateratako abestiak? Bueno, paso, enez. Paso. Cold Heart. Zenbat Oscar sari irabazi ditu Julia Roberts aktoreak? Bi. Bat. Ze talderena zen Friends telesaileko I'll Be There For You abestia?
Paso. The Rembrandts, ze gerra zibili eman zion amaiera Bergarako bezarkadak. Karlista da. Karlista da, bai ondo. Ze izen du Selena Gomezen kosmetika markak. Rare Beauty, zein disiplina artistikotan aritzeagatik da ezaguna Benson Boone. Ziklismoa. Musikaria, nola du izena landareak ikertzen dituen zientzia zehatzak. Zoologia. Botanika, mote. Zein kolore lortzen da urdina eta gorrian astuz gero. Morea. Ondo. Gorpuzeko zein ataletan dago soleo, giarra. Hankatan. Ondo. Eta zein bideojokotako pertsonaia da Sub-Zero. Kotxeak. Mortal Kombat. Zein herrialdetan dago Amalfi. Italia. Bai! Makekoza! Nago, eta Iker, ez gara zelkatuko finalerako, baina ganora ona erakutsita zokatiran. Eta jostari gainera, Bai. Zer modu zeuek? Ondo, guztua. Azkeneko gauza hiltxoa, baino bestiak ondo. Biharko prest. Bai. Hori da. Eta gu, zeuen zain. Bai, Lixe. Hau pasue! Finalean gara, baita zuek ere, Leire eta Niko. Pozik. Bai. Ogotxu, aurrekoan, urrezko galdera bat eta 1.000 euro. Bai. Gaurkoan 11koa eta urrezko galdera eta... Bueno, saioko gea. Eta zuentzat, 24.000! Iupa! 500 eta 50 euro! Oso ondo! Hartuko nahituzte? Bai, Bai. Baina aukera nahiago arantzako barnetegiko lagunen berotasuna hau bazuek. Apa! Ia, Hau oso esklusiboa da, Nahi zuie... Ondo, Nahi zuie hau? Ni bai? Nahi zuie eskuratu kamiseta esklusibo hau? Nola, Ez daukana inork munduan espada geuk oparituta? Aplikazioa. Azteko irabazlearentzat kamiseta esklusiboa. Kasunetan, atzean ere... Izan miluze. Begira, hori Hautzen gure klubeko kide izatearen garrantzia, bai izan miluze. Miluzeko kamiseti eta di, hileko irabazlearentzat landetxe batean egon aldia. Eta? Barnetegia, landetxean? Barnetegia edo nahi dutena. Bueno. Nahi dutena landetxean, orden Haze saria ditu. aplikazioa jaitsi eta egin gurekin bat. Hartu parte? Leire eta Niko, bazaudete zuek UNESCO gizateriaren ondare izendatzeko moduen? Bueno, Euskal Herrian badauz, esate baterako Baionako katedrala, Bizkaiko zubia, badira, ondare materialak. Gero badakizu ondare inmaterialak ere badaudela, bertsolaritza esate baterako ere badago, hartuta, kategoria horretan. Dantzak izango dira, guretzat fokua jartzeko disiplina. Leire Niko adi, UNESCOren gizateriaren kultura ondare inmateriala dira. Denbora. Merengea. Bai, Brasilen famatu dela eta... Zabel dantza. bai. Oire bai, venga. Polka. Ez. Ez. Ez dakit. Ze kriterio. Tarantela. Ez zautzen, ez jarriko. Italiana, baina ez. Zuk esan erantzatan. Tangoa. Bai, ala, hoi Bai. seguro izango. Tango, famoso. Hula. Ez dakit nola jo. Samba. Bai. Bai, samba. Rumba. Bai, igual bai. Bai. Bueno, ez dakit. Gero aldatuko dugu beste. Bueno, bai, venga. Kaso ingiz. Sardana. Hoi katalana. Igual bai. izango da, venga. Asko izango da, seguro. Kumbia. Ez dakit. Bai. Venga, bai. Asko jarri, venga, bat emat ez da izan. Batxata. Ba, ez aldatzen. Ez, venga. Egiaztatu egingo dugu. Bueno, espektakular. 11tik 4 akats. Venga, bi aldatzeko. Vale, zein. Kumbia jarringo eta. Rumba kendu, kumbia... Kumbiak edo. Kumbia, batxata igual jarri. Vale, venga. 4 akats. Bale, horren bat ondo zegoen. Volumena bat ondo eta ez da bizki. Zein gau. Uste batxata ez da rumba bai. Eski ez dakit. Hola. Horain beste aldaketa bat. Hau, aldauzu, baina pik aldautu berriro. Akar. Rumba kendu. Rumba ez. Vale, guain galdinez pixkate.
Eta jazta Beste lotzeko. aldaketa bat. Vale. Baiztatu? Ez beste bat da. Vale. Azkar, Ez dakit. aldaketa egin eta egieztatu. Sabel dantzak, merengak kendu. Uf, Seiakat, aldaketak egin ari. Matxata. 5 segundo. Eta rumba jarri. Vale, Niko eta Leire urrezko galdera. Hauetako bik egun berean dute egun nazionala. Denpora. ja, baina pijalo. Vale, venga. Igual bai, ez da hit, eske bestela ez dugu egin nintzen. Eske, Hoi jarriko? ez dakit. Ez da bat zegoetan. Ze moduz? Oso gaizki baino. Ondo ez. Dantzan, Beste iban, Euskal dantza bai, baino. Egiten duzu, Leire? Bai, egiten nuen. Merengea egin duzu inoiz? Dantza ez jan bai. jatekoa bai. Bai. Merengea bai eskoremuan. Gizateriaren kultura ondare inmateriala, oso ondo. Errepublika Dominikarreko musika eta dantza 2016an hala izendatua. Tangoa. Oh, Bai, Rio de la Platan sortua. Eta 2009an izendatu zuten. samba. 2005an izendatu zuten Rodako samba, zehazki samba jihoda, jihe konkafo, jivaia. Hori da izena, Bai, Bai, hori. berezita. Zan. Oso zaila, Ni saiatu naiz behin eta... Tangoa be bai danak. Bai. Ezezkoan ditugu, polka eta tarantela. Eta ezagunak biak, Baina, halako kategoriarik ez dute UNESCOren arabera. Hula. Hau bakigu ez da? Hoi da, zeana. Hula jaupan. Hula. Hau Hawaii. Aloha. Vale. Vale. Izena ez Ez honik. dute egin nahi, Selena mojito nekon da. Ja, koko batzuk eta... Nahikoa. Ezezkoan zuzena da? Hawaiiko dantza tradizionala oso famatua, baina ez da ondari materialez. Rumba bai eskoremuan. Bai, Oso ondo. Kubako rumba, Igual gaizki. baita Kongoko rumba ere, ezagutzen? Hala izendatu dira. Batxata. Bai eskoremuan. Zuzena da? Hala da, 2019 geroztik. Ondo? Bai. Espero baino beto. Bai. Sabel dantza. Bai eskoremuan. A ber, hau bezaia, Haunik ozea hau ganean eta... Ez que, sabela gora, sabela egin berzu, Tak. Ez bai dute halako eskoremuan. merezi gure ikusen zuen. Zuzena da? Hiru hauetxek, ezagunak hauek ere, baina ez ezkoan. Behar genituen bikote. Oso ondo, zuzenketak ondo egin da, Leire Niko Bederto. €100 gehitu, aurreko 1000 euroei, oso ondo. Momentuz, ia beste 1000 euro, eskuratzen ditugun, urrezko galderari esker. Galdetu duguna da hauetako bik egun berean egiten dutela, edo dutela, egun nazionala. Abenduaren 11 hain zuzen be. Aukeren artean. Batxata. Zuzena da? Hala ospatzen dute, Errepublika Dominikarrean, naiz eta aldarrikatzen duten egunero dela. Batxataren eguna noski. 1000 euro gertuago. Zuzen erantzuzkero, ze dantza ingo dugu? Bueno. Hula igual errexi. Hula. Hoi da, bai. Ja, menperatzen duzuen, Bai, ja, esperta bai. 1000 euro kumbiaren arabera. Erantzun zuzena da? Niko Leire? Tangoa behar genuen, hau batuen! Urrezko galderarik ez ikote, baina material pixo bat bada, 1.400 euro, ikain, segin iluzen dantzan. Zer, bai, zioten, samba, agur!